Kaixo, ikus ditzagun asteko adierazle ekonomiko garrantzitsuenak. Hau, astekonomia da. Hiri paisaian, higiezinen agentziak ugaritzen ari direla ikusten baduzue, ez harritu. Irailean saldutako etxebizitzen kopurua, iazkoa baino 50% handiagoa izan zen. 2008ko mailara itzuli da. Etxebizitza horietako gehienak, libreak eta bigarren eskukoak ziren. Autoen salerosketak, ordea, ez du aurrera egiten. Urrian, matrikulazioa 130 baino gehiago murriztu zen. Txipen faltak, ibilgailuen jasotzeak atzeratzen ditu, noski. Eta beste errekor batekin amaituko dugu. Kasu honetan, gizarte segurantzan afiliatutako atzerritarren kopurua. Urrian gainditu zen Euskadin, lehen aldiz 75.000 pertsonetako kopurua. Jatorrizko herrialde nagusia Errumania, Maroko eta Nikaragua dira. Hurrengora arte!